Keixo, gaurkoan ere Kenenekin ingoet partida. Bueno, hobeto preferentziakin hasiko naiz. Eta platino bate, laro bat punturekin edo, nago. Beraz, partida birazten bat esmeraldare goko naiz. Hor baten kontra jolastuko dugu, beraz, aeriarekin joango naiz, pues, logikoa den bezala. Askotan alko delako jo. Horren kontra, pues azkenean tanke gehienen bezala kontra funtzionatzen du matxapak. Zuk hogei alez, osea, hasieran behin pixkata egiten diozu, baina ja zazpi zortzigarren niveletiko horrela, zuk hogei atake basiko ematen dizkiozu eta bizitza herriak antzen diozu, eta berak hiru habilidadeen manda, ja bizitza herriak antzen dizu. Esanet, hasieran, nahiko pareko lehia bada, ze jendea pentsatzen du beti, pues, Kenenek distantziara erasotzen dunez, pues, dominatu berritula aurkari guztien kontra, ez? Eta izetez ez da horrela, osea, ze Kenenek nahiko min gutxi egiten du batez ere hasieran. Askotan jo behar du, ez eta esentek entzeko, eta berriz aurkarik asota, pues, hornek ematen bait Q-a eta E-erekin engantzatzen bai kaso horretez, eta W-an pasiba aktibatu, osea, eta gero atake basikoak eman, osea, jaketzen dit igual leuneko 60 Eta nik horretarako eman beharrezkiot biku, ezakitzen bat atake basiko, eta hola, horren ban. Distantzia eukitzeak laguntzen duena da, pues, farmeatzen, eta gero ere, hasiera batean bai, indartxoa zehala, baina ez askongatik ere. Baina, bueno, hau esaten dut, beti ematen dulako ezagit, pues, rangoa daukagulako errexirazioa regular linea edo, eta askotan ez da horrela. Gero, osea, beste tankekin bezala, osea, tanke gehienekin antzekoa da matxapa. Ja, objektuak erosten hasten denean nik ezin dut hil, eta berak ni bai. Beraz, ez da positiboa ere berez, osea, baten kontra. Ja. Huts egin dut. Saiatu barrez pixka daude farmeatzen bestela. Ze, baixe suposatzen dela horre baino farmeo gai izan barko nukela, hoi bai. Herriko zikoazen bat farmeatzen du. Bale, oain jaulia dago nire aldera etorriko da. Beraz, enez hasiko golpeak ematen. Ze pixka bat hogede balitzen edet, niretzako. Segurago gaiteko. Betiko du ziliberzetet horren Q-aren kon honekin. Ze gero ea erabiltzen badu eta bi enpaten baizue bere konoari eta zuri, gero oso erresauko goitza erabiltzeko. Eta min asko ingo izue. Oain, saiatu ematen, baina ez ziteman nahi bakarrik konoari. Eta horregatik zitestunatu eta horroan ezin ezen ditu goitzakin eman. Etxetan kontu ziliber naiz. Ezin dut kua sartu hor. Horretik kua igotzea ondo dago, baina beti ezin dezu jokuakin, beraz. Zer zai farmeatu.
Hoi ere zingo dut. A ber, hau bai harko dut. Osez. Vale, hor basera joan da. Beraz lase farmeatuko daikoz. Baina ja ni ere azkar itzuli beharko naiz. Kasiko berena da hau azkar puxatzea. Eta horrela ja basera joango naiz eske bestela arriskatzen nahi naiz asko. Ze hornek errea hartzen duenean, eta batez ere ez banago dorre ondoan, ba, berak nihiltzeko arrisku handia dau. Jabotak erosiko ditut, ze penetrazioa ematen diate. Eta beti ere, bueno, egia horren kontra ez dela igual beste batzuk aurka izanona, ze gainera etortze zaizu nahiko errex bere earekin, dela aurre egiten duen abilidade hori, baina gero distantzia harteko gutxinez ondo dago. Eta entximarrez pixka bat, olea da nire aldera etortzeko. Osela horren kontra arriskutsua da, bere errearekin hemendik ibiltzea. Kustezu bamia dauka, ez zit kasi zerken dugu egoitzakin. Kustezu kasi zitela zerkentzen. Ea. Torron berak horrea zizu ere konbo oso asmatu behar desentek entzeko, osea, kuakin emateakin, makarrila, desentek etzen dizue. Bueno, berriro errea daukat. Ea, kua gastatzen duen gaizki, bida, bai. Vale, asko. Hola. Zeraizkin ditzen da, maiera hori. Zaistu diot errea fletxakin, baina gero enez ondo posizionatu. Barru arreatu izan manu, eta bere bizioa izan, distantzia pixka mantenduta hiltzen nu. Baina guztezu, osea, kerson bizitapiak entzen diala edo zerrekin, osea, kasi ez ditu zerrekin eman, hala ere. Bueno, buildaldetik hori, hau erosiko lehenko eta bigarrena bai erosiko dudala llama sombria hau, ba, berak erresistetzen magikoa erosiko gula suposatzen eta horren aurkapos. Hobeto biltzeko. Hala ere, eskezi eta kasi zerken dugu. Eska eta margatzen du zentzu horretan, berak hain erres. Osea, arezo ez da ez ezula bizitza asko kentzen, ze suposatzea tankea dela bizik eta daukan mina. Osea, hori da ez dagoena ondo, zenbat kentzen duen berak. Eta gertatzen da hornekin eta beste tanke askokin bai. Zauza da bereik asko kontatzea, baina beste bizitzak entzea. Eski, konbo batez bizitzarri agelditzken duen txertan. Ua. Ikustezu, eski horrela da. Euneko 60 kendu dit. Gero utzi pixka bat. Eskika batxetan, erre erabiltzen badu, igualitzen hau. Osea, segun asmatzen bai eta bidena bai. Ondo. Kontu hori zen, erre erabiltzen bazun, zer riste zelena. Osea, agia da horren dagoen goza txarra dela, denbora pixkatu behar duela aktibatzeko guztia. Bere como sosa erreekin. Oain olea da, nire aldera etorriko da, pixkat bere aldera gelitu delako, eta horrekin
ba, beti zure aldean bukatzen du puxeatzen. Osea, ez egite esplikatu nahi zen, baina, bueno. Kontua da, minionak hemen gelitu direla. Hemen gelitu baziren, denborarekin, osea, biak minioz kopuru berdin ezaten, ba, areaka joango ziren. Horrea, ba, kontrako hartatzen da. Kasu honetan. Oain horra, ari da seetzen, puxeatzen aliketa azkarren, baina, bueno, iritsiko naiz, berez ez zer alduko. Ezin dut defenditu hau. A ver. Bueno, zer ezkin eren hor. Farmea de xente haukat. Eta, bueno, kilartzeak ipiskat berreskuratu nahi zentzu horretan, linean. Eta ere hori, hornek bere ubekoitzarekin min asko egiteaz gain. Estuneatu izateaz salbatzea du. Hemen gazke egin du berak, aiz, ez zirkuak ineban. Oain jarre haukat, beraz kontu zili behar da. Nuko zet basira itzuliko dela. Vale, pues nire bai. Ojeto bai ondo hau, ze jotzen duzunean, berrogei segunduko cooldowna daukala jartzen du, eta min extra bat egiten diozu aurkariari. Ja, gure taldean, oso ondo doaz. Aurkari talde osan etzako, Barusari ez netzeko ondo da, Barusen kontra ondo funtzionatzen dukenenek. Baina ari ez fizen kontra ez. Ze RR-ekin joaten banez bere kontra, bere EA-arekin nire minare zati handi bat saiesten du. Bida, RA dator. Baina zengo da nahuil. Beraz ondo dau, ez eta bizitzea herriak endu bida. Ezengo nahu bere herria gabe. Baina zekin non dago. Ja, mairu minion farmeatuta eta hobetita, jazet asko beliduko preferentzia eskuratzeko. Hor, bueno, ez dakit saiestu duen, nire estuna, baina, bueno. Buah, kontu zeben, Ida, bain. Ai, espero non. Etortzea jotzeko runarekin. Aldiote peskatu baiteatu. Osa bain kontua da, erekin estunatzen bana huiltzen hau eguneko, beraz, kontu zili behar naiz. Ai ama. Bueno, hortik jazin nintzen atea bizirik. Zamorrua, neziritxe hau farmeatzea. Ai, ze montu txarren etorri da, banke honetzako. Jota, minionek bakeatzen utzi dut, eske. Joe, netzako semontu txarra zan hau. Nitzeko. Ezen goet bukatu. Goetu hau. Eta beren aldea da puxatzen, beraz teleportera libarret. Eske. Bastela galtzen eta galtzen jarrituko dut. Esperientzia eta giroa.
Oain bere dorrearen kontra joarazi barret. Eman diot, biku, ikoitza, eta nire xurikena kargatua. Eta kendu dut euneko hogeita bosta edo. Horako zeu ze, igual apurrote gehiago, baina, osea. Eta erak hori ikentzen dit, ku bat eta ikoitzen ez zati txikitxo batekin. Oain bezala. Fua. Eske, kakaba da, impresionantea. Bueno. Ez nahuil bere errera libertzuenean estunetu egin detelako. Eta horrean ezin izan editzuli bere errea. Vale, orain hau egingo dut. Vale, botera. Ez noa ezki. Eta bueno, talde ondo doa beraz. Zabara zuerik. Zakit, igual ja fasai linea saukatzen badaztu nia sein barko dut. Zake zer egiten duen oso ondo, bueno, oso ondo, bakarrik itape buldeatzen dela. Gauza hau. Zake zer egiten duen. Joder, ai. Kua erekin hil nahi zuzenean miniona, baina bueno. Bida hor nil dute. Eskezak zer egiten duen, kontu zili behar nahiz. Eta txapeldun modernoek, bueno, egiten dituzten gauzekin, hobeto kontu zibiltzea. Gurena joatea bendik. Vale, bazakit. Bueno, nik uste bat okasi Zonia saren bila joaten banez, ez uste horren kontra asko egun ezenik bat baten kontra. Gainera hor nire zaio interesatzen hori. Ja, dorrea beste joango nez, ustela. Ez da oso ondo fiz, baina bat batek kontra nik uste dira bazten diala. Buah, herria baldin bauka hiltzen hau. Bueno, bera hilda dago. Argi zegoen itxoiten naizela.
Bale, kasiko berosiko dut, Sonia sa erabiltzeko behin, eta itzultzen ez denerako ja Sonia sosoa, erosi ezakedan. Lehenengo aldiz nebizitzan, Esmeraldatik, Esmeraldara iritsi nahitik. Berezen ez lehinu izan altu egon. A ber, eren taldean, bai, Barusa hau bekien doana, gainontzekoak, niko normaltxo doaz. Nahiko farmioen nauka, baina, klaro, Nocturnera hobea denez, ematen du ezetz, baina ez da txarra, bere farmioa. Zera, karmaren kua bezala bialia de hoi edo. Bueno. Bizar zenduko dut, beste bi hauen aurko eta ez da. Hiltzen zidan, bestela zenun zuen esera biltzen. Zer justu berak autoatakea lehenagun behar zuen baino. Min pixka falta izan zait. Eta zaukat zuen esagit da pena. Oen borrokarako, baina bueno. Ez nago oso ondo eta binabaritu da. Zer pixkatu bateo joaten Barus bat hiltzen da, ez ja minutu honetan. Ja, ba. Jo, ez ziet ezarkandu fizi. Osa, kua eta ubedeko itzakin hori. Ezin dugu egin. Joder, eman deten errearekin. Horkoakin eman izan baino hiltzen nun. Zagete hartxa da. Ba, ez merez. Bueno, silesador. Jo, eman deten erre oso hona izan da, baina taldeak ezin zen asko lagundu. Zer uste lau edo eman diotela. Bueno, nire goera ere hobetzen nahi da bain. Ja, Sonia sabukatuta. Orain nik uste, bueno, ez hobeto hau ere sokot eta ez da, pulso llama sombria. Ez aizea pentsatzen nuen lehen, pulso sombria ditzen zala. Bueno, pena dere baina zokotela flasha, baina, joe. Osa, nire atletik aurriko borrokan oso ondo indet, beraz. Vale, pues. Ondo.
Bueno, ez dut bakeatuko, baina aukerat izaziteken gero teleportakin izutzeko. Zebreko 60 daukatu izitza. Eta herreri gabe zait asko gustatzen, baina ez okate borli. A ver, ondo. Ez iritsi... Vale. Claro, ez dago guain aukererik daxorra egiteko nik uste dut. Kaino nocturni gabe. Oi, baziten da hoi. Barusek herriak nien nahu edo. Zakit. Seka hor zonia esagaitzen banun ere hilko ziaten gero. Eske asistentzia pila eta inez hartzen, baina killik ez da hori nabaritzen da ero. Ze aurreko borrokan hemengoan, lauei edo mandietenean, bueno, hor killik gehiago banitun, bueno, denak akabatzen ditun. Eta leitaldetik, ezak ezen egaukan leitu beha. Silas guk Lulu daukau eta horrek eren ez da Lucien ez izan hain fuertea leite, pues, Luluk beti lagunduko dio eta berena ere baruzela. Tali azea doa. A ver. Bain, a ver. Arren ezen amasira ego urreko talde borrokerako. Vale, ondo dago. Flashatea diogu. Osea, fantasmala. Bueno, botera joan egon, baina... Ondo... Arren ezen joan... Buah. Bueno, oso ondo atera da. Esko horreati da inonak enen, eske... Egia taldira ez dezikola, baina ero pixkat ataskatua geunden taldeko borroketan, eta nire errea da, irazi eduna, borroka hau. A ver... bueno, salduko dut ja preferentzia zati hau. Eta ya está. Eta enterrago ya dau. Erralian joan. Teleportera heliko eta ya está. Ziate ikusi. Bueno, bezitzen zati esente bat kendu ja fizi. Buelta emango dut. Beste leku batean egoteko. Vale, arrea utxe egin du baruzek. Flash haukat. Juan. Ya está. Vale, pues, dragoia ja ingo dugu honekin.
Aurkariak ere oso leku txarren nahi borrokatzen kenen batek kontra, Osa, hemen biltzea denak nahiko erresa jartzen diate. Baina hori, ez izateak kill gehiago, Estela, egiten ari nezen erreekin. Vale, ba. Inhibidore ere. Eta objektua bukatuta, nik usteet, ja, bai, osea, resistentzialetik baukate pixka bat, beraz, baston del vacío egingo dut. Eta hori ja, rabadona egingo dut. Barusek ez egin, zain dola zen fileo de la noche uste dela edo, zaitu hori zen. Bai, ez du egin objektu hau nire kontra oso ondo daula. Zer momentu hona borrokatzeko. Bueno, ondo atera da. Baina berez hiru izaten borroka jartzea. Bai, bukatu ezakegu. Zito nahi da. Zin borta. Joan barko inake bukatze saiatzera. Eske ez dago denborarik. Dorre bat edo bota eta jazta. Zer gure erateatzen dira. Zeta nahi da. Zaketzeko zatuko zitu lortzen. Suizidatzeko gogo hau. Bueno, ez da objektiborik hartzeko, baina eskezak izerten etorri den. Ja. Hogeita hamairu garren minutua. Flasha aukiko dut, bai aukiko dut urrengo ona xorrirako. Ezakit zer egiten duen bere erreak ez ezer. Wow. Wow, fiz sartu da. Nire Sonia esazta hona. Flasha gastatu behar izan du. Alda ere nire Sonia esazta izan hona, nik uste ez banun erabiltzen bizirik atiako nintzela. Oain ez hil, junglazea, eta berrogei solotan naxorra dau, eta bezakit. Maza batzuk. Ja... Ezakit zer egiten pertsona jonek. Gero behiratu berro dut. Farmeo aldetik jaisten ari nez, baina eski azkenean taldeak inautean beste denbora, gutxi farmeatzen dezula. Eta bakoa teleporta, eraz botera joango naiz. Baina... Distantzia... Ez fizek ez du oso ondo egin hor, nik uste eta antzula hil Lucian. Osea, kuarek isatzen bazaren ematen, zera nahiko distantzia moetxan zegoen Lucian. Nik uste hiltzen zula.
Bueno, ondo hau, berre egiten duten Nashor edo... Bueno, ja partia bukatu. Uste partia bukatu nahi dutela. Bai, aldeu. Arre. Ez daukagu minionik. Bueno, ez da behar. Pues ya está. Eskerrik asko ikusteagatik, eta Esmeraldara igo nez ja, a ver. Pixka luzatu bat ikusteko. Bueno, ba, agur.